Epa, Mertze, oinorduko zube dinosaurioa izango zara, ez da? Aekako dinosaurioak. Konparaketa egiterakoan nik nahiago dut zure burua kokodrilo batekin konparatzea. Espezie hori dinosaurioen denporakoa da, baina badauka berezitasun bat, oraindik ere bizirik dirau. Koordinatzaile nagusitzat hainbeste eta hainbeste lan egin duzu eta jakin duzu kokodriloak bezala geldi-geldi egoten haua zabal-zabalik hola beharrezko zanean eta baita jauzt animalia jaten geure burua indartzeko behar genuenean eta bizirik irauteko behar genuenean. Mila esker urteotan egin duzun lan guztiagatik, baina mila esker bereziki geratzen zarelako. Aekan, zu bezalako kokodriloak behar ditugu.